Gauza bat dala salatzen dana eta beste bat dagoen emakumeen kontrako indarkeria, ez? Egoera guztietan badaude, bueno, ba, izkutuan dauden kasuak eta azaleratzen ez direnak, eta bueno, ba, egoera honetan ere gauza bat da ba, salatu dana eta beste bat ba, ba, zerbitzu, informaziorako zerbitzura egin direzen deiak ba, ikusi da gora egin daudiela. Naiz eta salaketak bera egin, hemen ere bueno, ba, argitu beharra dago ez, hasieran jaitsiera nabarmenagoa izan zala eta hilabetak aurrera joan ahala ba, denuntzien kopuruen jaitsiera hori murrizten joan dala aurreko urteekin konparatuta eta deien kopuruak ba, gora egin du horrek adierazten du arazoa hor dagoela eta bueno, ba, aurre egiteko baliogarriak izan direla ba, informaziorako, aholku psikologikoa emateko ba, martxan egon diren hainbat baliabide ez da.